Egunon. Bueno, 120.000 boto eskuratu ditu EH Bilduk, eta 5 batzarkide gehiago dauzka esan moduan, alako emaitzarik espero zenuten? Nik oso emaitza honak esperen ditun, egia esan behar dut, ikusten nuen gure inguruan bazegoela nola baiteko ilusioa eta nola baiteko aldaketarako beharra, eta gainera iruditzen zait Euskal Herria Bilduk gaur egun Gipuzkoako soziologiari indar politikoa dela, eta egia esan, ba, nik aurre ikuspen onak neuzkan, edo zein kasutan oso emaitza onak izan dira, urrengo alderdi politikoak, Eusko Alderdi Jeltzaleak baino 15.000 bozka gehiago, eta badira gainera, bueno, aztertu beharreko beste datu gure ustez esanguratsuak, ez da, hain zuzen ere, udal eta batzar nagusien artean bagen eukalako nolabaiteko gap moduko bat, eta gap hori gainditzea lortu dugu, eta momentu honetan adibidez Gipuzkoako 88 herrietatik 70-etan lehenengo indarra gara batzar nagusietarako, horrela izan gara barruti guztietan, iruditzen zait horrek ere nolabaiteko inflexio puntu bat erakusten duela, eta horrek ere orain arte Euskal Herria Bilduk lortu etzuen emari bat eta ondare bat jasotzen degula datozen urteetarako. Badirudi ere bai, kanpainako giroa baretu egin dela orain, nola hasten dira negoziazioak kanpainan denetik entzun ostean? Barkatu, nola hasten diren? Negoziaketak. Zer nolako giroan, zer nolako temperatura? Begira, nik hauteskunde gauean esan nuen temperatura hartan, hau da, herritarrek Euskal Herria Bilduri eman dioten konfiantza eta agindu horretan kokatuta, eta gainerako alderdi, Partido Popularrari izan ezik, eskua luzatuz, gobernu aurrerakoi, eta gobernu momentu honetan Gipuzkoak dituen erronke irantzuteko moduko gobernu bat egiteko. Nere eskua luzatuta dago, nere eskuak luzatuta jarraitzen du, berriro ere alako gobernu bat osatzeko hainbat gai oinarrizko josketa bat egiteko mai gainean jarri ditut eta adierazi ditut, uste dut ezinbestean eta berehalakoan erantzun beharreko gaiak direla hoiek, izan krisi klimatiko eta energetiko alde batetik, izan erronka demografikoa eta horrek zaintzen inguruan jartzen digun erronka guzia, izan euskara eta kultura, feminismoa, hor badauzkagu gai batzuk errotik heldu behar ditugunak, premiaz heldu behar ditugunak, badira transformazio batzuk martxan egitera behartuta gaudenak, eta horiek danak daude mai gainean, eta nire eskua luzatuta horren inguruan hitz egiteko eta erantzuteko, izan ere hauteskunde kanpainan behin eta berriro esan genuen, guztiek, alderdi politiko guztiek, bueno, lehenengo herriak hitz egin behar zuela, eta herriak hitz egin ondoren edukien araberako akordioak egingo genituela. Herriak hitz egin du, Euskal Herria Bilduri eman dio lidergo hori hartzeko nola baiteko lehen legitimidadea, eta horren arabera ari da Euskal Herria Bildu, eta ni neroni ez da. Gainerakoan nik ikusten dudana da, mai gainean eduki horiek guztiak eta akordio ezberdinak josteko lidergo konpartituak osatzeko hainbat eta hainbat elementu jarri ondoren, gainerako hautagaiek ez dutela erantzun. Euren alderdi politikoetako buruek esan dute akordio bat egin dutela, ez dugu ezagutzen akordio horrek ze eduki izango dituen, eta dakiguna da ekintza patriotiko bat eta ekintza patriotiko baten arabera Partido Popularrak esan duela haien aldeko autua egingo duela, ez da? Eta nire galdera da, zer da ekintza patriotiko bat Partido Popularraren zat, zer da patria? Zer da aberria Partido Popularraren zat, bada patria espainola, aberri espainola, eta dira eliteak, eta dira eskubide murrizketak, eta da euskararen aldeko jarrera, eta da herri honi bere existentzia ukatzea, hori guzia da alderdi popularra, beraz alderdi popularraren babesarekin aurrera egitea liburuz, beste batzuk eman beharko dute erantzuna. Hain zuzen ere, horrekin lotu ere, Carlos Iturgaizen mezu horrekiko, asteburu honetan ere beste mezu esanguratsu bat ikusi dugu, Rafaela Romero hautagai sozialistak txiokatu du Uztaiako 23an bi aukera daudela, beraiek edota hondakinen herrialde bat peperekin, pixka bat nola ikusten dituzuzu kalako kontrakotasun horiek? Begira, nik uste dut politikan oso zintzoa eta garbia izan behar dela herritarrekin, eta izan behar dela gauzak argi esan behar direla, ez da, eskrupulo pixka bat izan behar dela.
Ze gero ikusiko ditugu, alderdi popularraren aurka egiten batera eta bestera uztailaren 23ko kanpainari begira. Eta ezin da gaur gauza bat esan eta bihar bestea. Ezin da. Nik uste dut horrek izugarrizko desafekzioa sortzen duela, horrek urrundu egiten duela jendea politikatik, gero jende guzia eta hautagai guziak ikusten ditu nik hauteskunde kanpainan, abstentzioaren beldur, desafekzioaren beldur, ba desafekzioa horrela sortzen da, besteak beste gauza bat esan eta beste bat egiten delako, eta beste alde batetik ere, bueno, desafekzioa sortzen da, herritarri etzaielako erantzuten beraien beharren arabera, eta kasu batutan gainera ez erantzuteaz aparte, beraiekiko nolabaiteko, ez da git, bazterkeria bat somatzen dalako, ez da? Ez da posible da jendea oso kezkatua egotea Osakidetzarekin eta erantzunak ez emateaz aparte ospitale publikoak inauguratzera joatea. Iruditzen zait, horrela desafekzioa sortzen dela, ze, bueno, jendeak ez ditu ikusten bere lehen beharrak, bere bizitzako bibentzia garrantzitsuak betetzen direnik, ez da? Orduan, bueno, bakoitzak esan beharko du eta erantzun beharko du esaten duenaz eta egiten duenaz. Hain zuzen ere, aipatu zenuen, maiatzako 29an EAJ eta PSko aldu nagusi gaiei deitu zeniela, eta hor konpromiso edo geldituko zen, Baider Mendoza eta Jose Ignacio Asensiok deia itzuliko zizutela, hala izan da? Bueno, nik beraiei egin nien proposamen bat, eskuartean geneuzkan gauzen inguruan hitz egiteko, ez dakite zer dan proposatu behar diedan, na, hain zuzen ere ez dugulako izan aukerarik, alderdi bezala ez dutelako erantzun, ez da? Orduan nik uste dut, beraiek erabaki dutela, aulki banaketa bat egitea, eta aulki banaketa horri gero ze forma emango dioten ikusi egin beharko da, argi dagoena da, lurralde honek dituen erronkei erantzuteko proposamen bakar bat ez dugula ikusi mai gainean, eta gehiago izan dela, beraien alderdi politikoetako buruek egin duten akordio baten inguruan ezagutu dugun aulki banaketa bat, beraien beraien boterea mantentzeko, beraiek instituziotan mantentzeko, beraien aulkiak ez galtzeko, eta uste dut politika egiteko hori aitua dagoela dagoeneko, eta aitua dagoela besteak beste herritarrek aituta dagoela esan dutelako. Bestela, ziurrenik, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak lortuko zuketeen, beraien artean akordio bat egin analizatea ez, baina ez batak eta ez besteak ez dute lortu. Batak Eusko Alderdi Jeltzaleak gurekiko 15.000 botoko diferentzia dauka, Alderdi Sozialistak azken 40 urte hauetan lortutako emaitzarik okerrenak dauzka, eta nik uste dut horrere irakurketa hori egin behar dela, ez da, herritarrek beste erantzun batzuk nahi dituztela, eta beste erantzun batzuk nahi dituztela, beste galdera batzuk jarri zaizkigulako mahai gainean, eta galdera horiei ezin diegulako erantzun orain arte bezala. Egiten ari gara 20. Mendeko politika eta 21. Mendekoaren lehenengo laur dena jandugun honetan uste dut beste era batera egin behar dela. Baina ez bakarrik forma aldetik beste era batera egin behar delako, baizik eta dauzkagun erronkek beste era batera egitea eskatzen digutelako. Dauzkagun erronkak ez dira legealdi batean argituko, eta eskatzen dituztenak dira lidergo konpartituak udaletxe, diputazio eta beste instituzio baten artean, batzuen artean, uste dut lurralde honetan erakutsi dela lurraldearen inteligentzia propioak oso gai izan dela urte askotan sinestezinak zintren gauzak egiteko, ez? Zentzu horretan uste dut instituzionalizazio berri bat behar dela eragile sozial, politiko, kultural, herri honen inteligentzia batuko dituena, eta oso garrantzitsua iruditzen zaidan beste gauza bada, herritarrak ere egiten diren politika hoien erdigunean egotea. Dauzkagun erronkek eskatuko dute deliberazio prozesuak egitea, eskatuko dute herritarrak protagonista izatea, hain zuzen ere erronkaien tamaina sekula ezagutu ez dugun modukoa delako. Eta paperak edo zer gauza aguantatu dezake, baina herritarrak espalin badaude erabaki hoien baitan ondo engaiatuta, uste dut ez dela erraza izango edo ez dela posible izango kasu askotan ditugun erronka hoiei erantzutea. Hau da, oso erresa da nada esatea herritarrei zeo bixuriak murriztu egin behar direla eta ezko hartzeko. Hori paperean oso ondo geratzen da. Baina zer egingo dugu administrazio publikoetatik, politika publikoetatik hori horrela izan dadin. Nola osatuko dugu behar dugun mugikortasuna? Nola egingo dugu? Nola zabalduko dugu? Nola elektrifikatuko dugu flota?
Eta horrela beste mila galdera sortzen zaizkitze, nola erantzungo diogu Gipuzkoako ekonomia izren bizkarrezur izan den industriari egin behar duen sekulako transformazioaren aurrean zeintzuk dira erantzunak, nola erantzungo diogu zaintzaren eraldaketari baldin eta guztiok pentsatzen baldin badugu, hau da, zalantza, eh? Nik uste dut guztiok pentsatu beharko genukela edozein personak bere bizitzan zehar zaindua izateko duen eskubidea. Ez dakit guztiek horrela pentsatzen duten, ze Gipuzkoan oso nabarmena da negozioa egiteko joera zaintzaren inguruan, ez da? Edo zen kasutan, nola bera emango diegu erantzuna horri herritar guztiak zainduak izan daitezen? Nik galdera horiek dira mai gainean jartzen ditudanak, eta hoien inguruko erantzunak aurkitu nahi ditut, eta hoien inguruko erantzunak uste dut partekatuak izan behar dutela aipatu dizudan eragile, alderdi politiko eta jendearekin batera berlin eta aurrera eramango baditugu. Hain zuzen ere, proposa eta aipaturiko eduki horietan lauko akordio ere proposatu zenien, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosentzat, hain ezberdinak diren aukera politikoak Elkarrekin lanean ikusten dituzu? Nik lauko akordio bat proposatu nuen gai hoien inguruan oinarrizko proposamen bat josteko. Gero gertaliteke, bueno, modu ezberdinak daude gobernu bat bultzatzeko, izan daiteke kanpotik, izan daiteke Elkarrekin, edene formula hori guztiak zabalik utzi nituen. Baita zabalik dago Euskal Herria Bilduk egiten duen proposamena ere. Oinarrizko proposamen bada irekia besteen proposamenak jasotzeko prest dagoena. Eta jakinik gainera era honetako negoziazio batean danok utzi beharko dugula zerbait albo batera guztien ona lortzeko, ez da? Baina nik ikusten dudana da, begira, azkeneko aldaketa fiskala Euskal Autonomi Erkidegoan alderdi popularrarekin batera egin zuten Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Badakigu zeintzuk diran fiskalidadearen inguruan Partido Popularrak dituen nahiak eta dituen politikak. Nola erantzungo diogu aurrez aurre dugun honi guztiari era honetako fiskalidade batekin? Guste dut badala garaia fiskalidadearen inguruan eztabaida sakon bat zabaltzeko eta ikusteko nola erantzungo diegun erronka hauei guztiei. Ze bestela oso erres esaten da inoratzean utzi gabe, beira inoratzean utzi gabe hori ja bihurtu da neonezko argiteria bat. Eta hori lurrera ekarri behar da, eta lurrera ekarri, eta inor atzean ez usteko politikak egin behar dira. Eta hortarako luzatzen dut nik nire eskua. Eta hortarako luzatua egongo da datozen lau urteotan herritarren gehiengo handi batek bozka Euskal Herria Bilduri eman diolako. Hor, pixkate proposamen horretan ere, bereziki entzun dugun erreakzioa Elkarrekin Podemosena izan da, hor kritiko agertu da, hor, akordioare proposatu zaielako EAJ-ari, pixkat, Elkarrekin Podemosekiko zer nolako puntuan ban komunak eta desadostasuna dugu? Bueno, ikusten dudana da, Eusko Alderdi Jeltzalearekiko Elkarrekin Podemosek momentu honetan behintzat esan duela, ez duela inolako akordiorik egingo Euskadiko eskuinakin aipatzen dute beraiek, ezta? Eta nola baiteko sestra ere izan zuten Andoni Ortuzarrek esan zienean politikaren okerra Elkarrekin Podemos zela. Hoiek beraiek erantzun beharko dituzte, ni ez nago hoiek erantzuteko. Nik jartzen dudana da mai gainean nola egin aurrera lurralde gisara. Nola izan da egiteken Gipuzkoa, nola egiteko abanguardia Euskal Herrira begira ere. Badauzkagulako hain zuzen ere ariak eta zumeak abanguardia izateko, Euskal Herriaren abanguardia izateko. Eta hori da nik mai gainean jarri nahi dudana. Gero bakoitzak erantzun beharko du egiten duenaz eta esaten duenaz eta erantzun beharko die herritarrei. Nik hortik aurrera Elkarrekin Podemosekin egin dudana izan da, oinarrizko akordio hori mai gainean jarri eta oinarrizko akordio horren inguruan azterketa egin eta ikusi zer noraino gauden ados eta zer noraino izan daiteken oinarri bat. Eta hortan ari gara lanean eta hortan jarraituko dugu lanean. Jakin ditzakegu zeintzu diren puntoriak? Oinarriak bai, oso zerak dira. Batetik guk ikusten dugu oso garai konplexu batean bizi garela eta lehen esan dutan bezala erronka hundiei erantzun behar diegula. Orduan badago hor marko garrantzitsu bat eta da krisi klimatiko eta dependentzia
pobrezia energetikoa. Horri ala beharrez erantzuna eman behar diogu, iraunkortasun ikuspuntu batetik, eta baita, bueno, kompetitibitate ikuspuntu batetik horrela esan da ere, ez da? Mantendu nahi balin badugu orain arteko ongizatea, hausnarketa asko egin beharko ditugu zentzu horretan. Hortik lurraldearen nolabaiteko antolaketa batera gatoz, eta nola antolatu lurralde hori, nola goitik bera ekarri, hain zuzen ere arlo ezberdinetan. Eta horrek ikutzen du industria, eta industriak egin beharreko transformazio hori, hor badauzkagu ikerketa eta garapenean Europatik urruntzen gaituzten datu batzuk, Gipuzkoan 1,4 inbertitzen da ikerketa eta garapenean, eta 1,3 da Europako bataz bestekoa, eta nik uste dut urrats hori eman beharra daukagula ala beharrez, eta gainera oso identifikatuta daude ikerketa eta garapenean nun dauden ahultasunak. Ahultasunak daude arlo manufaktureroan, ahultasunak daude enpresa txiki tartain eta hondien artean, eta ahultasunak daude baita ere genero ikuspuntutik. Beraz, badaude identifikatuta hainbat ahultasun eta non lana egin. Momentu honetan industria txiki ertain eta familiako industriak zailtasun handiak dauzkate digitalizazio erantz bidea egiteko eta krisi klimatikoari erantzuteko, eta guk uste dugu zentzu horretan batetik laguntza zuzenak behar izango dituztela, baina beste alde batetik fiskalidadera doan beste adar bat ere zabaltzen dan da, hain zuzen ere hortik ere erantzun ahal izateko. Eta horretaz aparte uste dugu badala momentua enpresa ereduaz ere hitz egiteko, eta enpresa ereduaz esaten dudanean iruditzen zait Gipuzkoako enpresa ereduarekiko ondo atxekitzen dan plan industrial eta enpresarial bat egin duela Euskal Herria Bilduk, hain zuzen ere errotzea sortzeko eta errotzea, deserrotzea eragozteko, ezta? Eta zentzu horretan langileek enpresa horietan izan dezaketen parte hartzea uste dut oso garrantzitsua dela, eta oso garrantzitsua izango dela aurrerantzean ere. Pentsa beraz, zenbat kontu dauden hor, aipatu alizateko eta landu alizateko. Badauzkagu eredu garrantzitsuak ekonomia sozialaren inguruan, kooperatiben inguruan, sarri askotan politikoki ez dakit beharra jidineko erantzuna eman zaien, eta hor badira hainbat kontu urteetan eta urteetan luzatu direnak, adibidez kooperatibak eta ekonomia soziala lanbideen egoteko aukerarena, hortxe dago na oraindik ere bueltaka. Tira, baina badauzkagu ereduak kontuan hartzeko modukoak. Eta hortik tiraka mobilitateaz hitz egin behar dugu, lehen esaten izun bezala, oso horreza dalako esatea kotxe utzi behar dela, baina hori alternatiba eman behar zaiolako. Herritarri alternatibak eman behar zaizki. Herritarrek hau ezin dute bakarrik egin eta ala beharrez elkarrekin egin beharreko lan bat da, ezta? Eta horri danari erantzuna emateko gakoa fiskalitatea da, lehen esan ditudan bezala, bada garaia fiskalitatearen inguruan hausnarketa sakon bat egiteko, nik daukadan errezeloa da, azken urte askotan arlo guztietan txapataka petatxoka lan egin dela, eta ez dela estrategikoki lurraldeak zer behar duen aztertu, eta lurralde hau ez dagoela gainera, ez dela irla bat, baizik, eta Euskal Herria izena duen herri bateko zatia dela, eta estrategikoki nola aritu behar dugun hausnartzea uste dut garrantzitsua dela. Garrantzitsua da euskara eta kulturak, euskarak momentu honetan erasoak bizi ditu bat abestearen atzetik, eta uste dut alabeharrez euskara guzien eskubide eta ondarea dela azpimarratu behar dugula, eta orube bat landu behar dugula hori horrela izan dadin. Gaur egun badakigu datuak ala esaten digutelako euskara gero eta jende gehiago dakiela, baina erabileraren inguruan arazoak dauzkagula, eta hori sustatzeko badira modu ezberdinak, eta badaude aritzeko modu ezberdinak. Behar duguna da pedagogia egoki bat euskararen alde, eta ez hauteskunde kanpainan sarri-sarri gertatzen den bezala, eta bestela ere bai, pentsatzea euskaldunak bigarren mailako herritarrak garela, ez da? Eta azkenik eta bukatzeko oso luze joan naiz eta, baina uste feminismoak egon behar duela, zehar lerro bezala politika guztietan, ez dut uste feminismo edo politika, berdintasun politika paliatibuek daueneko balio dutenik, uste dut errotik aldatu beharreko egoerak dauzkagula horrez aurre, muturrean violentzia eta hilketa dakartzenak, eta horri erantzun bat eman behar zaiola premiaz, ez da lako posible horrela jarraitzea emakumeok. Hor, lehenago aipatu duzu, hor guzti hori negoziatu beharra dagoela, eta aipatu duzuna da hor, gauza batzuk albora utzi beharko direla, edo pixkate gauza batzuk utzi, beste batzuk hartu, hor zer sakrifikatzeko preste egongo zinake?
Ba, begira, sakrifikatzeko prest herritarrei gutxien kalte egingo dien hori ez da, eta sakrifikatzeko prest abstraktoan esatea zaila da. Ni aurrez aurreari ba naiz alderdi ezberdinekin eta josten aliri baldin bagara oinarri batzuk ba ikusi beharko genduke ba agian ba ez dakit presio fiskala ba bataz bestekotik Europako bataz bestekotik urruti gaude. Noraino iritsi gaitezke onaino iritsi gaitezke araino. Bueno, horrelako gauza batzutan malguak izan gaitezke. Danok izan beharko dugulako malgu, baina bide, nik uste dut garrantzitsuena dela bizio bat eukitzea, lurraldearen bizio bat eukitzea, estrategikoki lurralde honek zer behar duen, eta misio bat argi edukitzea. Eta misioaren bidea egokia baldin bada, norabidea egokia baldin bada, bueno, momentu batean izan daiteke norberak nahiko lukeena baino geldoagoa, baina hori baldin bada norabidea, hartzen balin badegun norabide egokia, nik uste dut, bueno, ba, gauztasunetarako aukerak egon daitezkela. Zaintzen inguruan, nik uste dut, bueno, ba, zaintza publiko komunitario erantz joan behar dugula, doakotasun erantz marrazten bide bat egin behar dugula, eskubide bat alako zaintza, ez da? Hor guztian doakotasunaren bide horretan, kopagoa murriztuz, epe batzu jarri genitzake, bai, ez, norainoko epeak jarri genitzake, badaina badaude gauza batzuk, ba, ezinbestean iruditzen zait danak oso garrantzitsuak direla, adibidez, zaintzen duten pertsonen, eta gehienak emakumeak dira, 6.000 emakumeren lan baldintzak duintzen ditugu, edo lotxatuta bizi beharko genduke. Ahotsa ematen diegu bai zainduak diren pertsonei eta bere familiartekoi, edo nun daude, haiek ahotsa behar dute. Beste zaintza, aldi baterako zaintzei buruz ere hitz egin behar dugu, gure gizartea aldatu eginda. Ez gara lehen ginen familia moduak, ez gara lehen bizi ginen etxetan bizi. Emakumeak azkeneko 70 urte hauetan lanean ari gara gure etxetik kanpora ere, eta orduan gure bizkar hartzen ditugu aurren zaintzak, zaharren zaintzak, eta uste dut horrek guztiak ere eskatzen digula estrategikoki aztertzea zaintzen eraldaketa. Baduzkagu ereduak, uste dut Usurbilen egin dena oso eredu aberasgarria dela, egon dela prozesu deliberatibo bat herritarrekin eta eragile ezberdinekin, hirugarren sektorearekin lanean, eta erakunde ezberdinekin lanean, baita diputazioarekin lanean ere, beraz, konpartitu da lidergo bat, bueno, hori baldin bada, guztiok ase gaitzakeen eredu bat zabaldu dezagun lurraldera. Zabaldu dezagun lurraldera, ez dadila izan han herri batean daukagun gauza kurioso bat ondo funtzionatzen duena, ez zabaldu dezagun lurraldera, ze epetan, bueno, hitz egin ezagun ze epetan zabaldu behar dugun lurraldera hau, nola egiten ditugun zaintza ekosistemak, baina jargaitezen lanean, ez? Eta hori horrek lidergo konpartituak behar ditu. 4 urtetan ez dalako egingo, ez duelako alderdi bakar batek egingo, udalean alderdi bat egongo dalako eta diputazioan beste bat egongo dalako, izan bat edo izan bestea, eta horrek horrela eskatzen du. Lidergoa konpartitzea, bai, oso zaila da, boterea uztea, seguru aski oso zaila izango da, baina nik ala beharrez horrela egin behar dela, uste dut. Herritarrei erantzuna emateko. Eta horretarako, urrengo egunetarako bide horria zein izango da, helburu hori sustatzen? Ba, nik eskua zabalik eta luzatuta mantentzen dut, jarraituko dut sakontzen gai honetan, eta jarraituko dut sakontzen eduki hauetan, Elkarrekin Podemosekin jarraituko dut sakontzen eduki hauetan, eta gainerakoek esan beharko dute zergatik ez duten edukiei buruz hitz egin nahi, edo gainerako esan beharko dute noiz hitz egingo duten edukien inguruan, horrek esplikatuko duelako, ba, ez dagoela edukirik, eta ari direna dela pastel bat banatzen. Eta pastela banatu daiteke, bai, banatu daiteke, baina hemen ez gera etorri pastelak baratzera, etorri garra herritarren beharrak erantzutera, eta herritarrei segurtasunak ematera. Mm-hmm. Eta, akaso, horrekin lotua ere, testu inguru horrekin lotua, uste duzu, Uztailako 23ko hauteskundeek, maiatzako 28ko hauteskunden osteko prozesu guztia baldintzatu dutela? Bueno, pentsatzen dut mezu batzutan mezu batzuk entzuten dira, ez da nik ez dut PP-rekin akordiorik egingo, PP den Vox ultra eskuina da. Orduan nola ematen diozu PP-eri giltza Gipuzkoak aurrera egin dezan? Nola uzten diozu lurralde honetan gutxiengoa dan horri
eskubide sozialak murrizten dituen horri, eskubide sozialak murriztuko dituela esaten duen horri, euskararen aurka dagoen honi, herri honen existentzia ukatzen duen horri, datozen lau urteotako giltza. Nola ematen diozu boxekin dagoeneko ari den horri, niri grazia egiten ditu ez, boxekin batze ez bada, boxekin batu da dagoeneko Partidu Popularra. Bazeukan aukera bere korrupzio izugarriaren ostean, eta esan dezagun korrupzio hori, bueno, bereiek amortizatu duzat ematen dute, bale, oso ondo, eskuin europarrarekin nolabait homologatzeko, eta ez du egin boxekin batera joan da, eta boxekin batera joango da. Hori da Partido Popularra, Ayusoren Partido Popularra. Hori da giltza izango dana, eta horrekin berak erantzun beharko du. Eta horrekin ere, akaso zailagoa izango da ondorengo lau urteetako gobernantza? Dudari gabe, beraiek esaten dute estabilidade pakto bat dala edo estabilidadea emango duen pakto bat dala, ba estabilidadea Partido Popularrarekin aurkitu behar dute. Bueno, ba, erantzun beharko dute, erantzun egin beharko diote herri honi, hartu dituzten erabakiez, momentuz ez dute erantzun. Ba, guzti horrekin galditzen gara.